teknologia, euskara eta gazteak. Hori da sare jardunaldien DNA. Bigarren hezkuntzako nerabeentzako egitaraua da, goiz osokoa. Eskola orduetan, baina eskolatik kanpo. Euskarazko unibertso digitalera hurbiltzeko jaialdi bat. Erakusleio bat. Gurea, etorkizuneko hizkuntza bizia izan dadin. Gure gazteak, etorkizuneko garatzaile eta eduki sortzaileak izan daitezen. Eta informazioaren eta komunikazioaren teknologiek gure hizkuntza hitz egin dezaten. Zerbait berria eta interesgarria. Mobila. Komunikazioa. Asko laguntzen dutela. Taierra. Proiektu bat. Interneta. Ordenagailua. Sare sozialak. Teknologia hitza. Chat GPT. Irreala. Jokuak. Divertigarria. Noski, hori guztia ere bada xare. 3D inprimagailuak, adimen artifiziala, errealitate virtuala, robotika, ikusentzunezkoak edota app-ak sortzeko lanabesak, bideojokoak, sare sozialetan eta interneten modu arduratsuan aritzeko gakoak, eta noski, sormena eta zuzeneko musika. Digitalean ere kulturaz ari garelako. 2017an lehen urratsak egin zituenetik, urtez urte herri eta hiri gehiagotara iristen ari da xare. Eta honezkero milaka ikaslek hartu dute parte jardunaldiak dakartzan lantegietan, hitzaldi interaktiboetan, naiz jokoetan. Eta aurrerantzean ere ahalegin horretan segituko dute lantaldeko profesionalek. Etengabeko eraldaketan. Geroz eta gehiago izan daitezen, euskarazko lanabes digitalak ezagutu, erabili eta sortzen dituzten gazteak.